Iribar eta Kortaberria, Athletic eta Reala, eta Atotxa Zaharra. Hantxe atera ziren bi kapitainak ikurrinarekin, atzean beraien bi taldeak zituztela. Aldarrikapen ekintza hura eta aurreko egunetako nondik norakoak oso gogoan ditu Jose Angel Iribarrek. Jose Angel, testu ingurua da, 1976an gaude, ikurrina debekatuta dago, baina euskal gizartean bada ikurrinaren aldeko aldarri bat, ez? Nola deskribatuko zenuke egoera hura, 1976koa ikurrinarekiko? Franco hila zen, oraindik jarraitzen zuen diktadurak, baina aldarria, egarria, zegoen izugarria, bai ikurrina ikusi aldarrikatzeko eta askatasun egarri hori ere handia zen. Hor, Jose Angel, zer egintzen uten egun seinalatu hartan gutxi gora bera pentsat deno dakigu, baina hoi gertaz edin ze bi taldeen arteko harremana nolakoa zen, ze muzkoa zen? Zelaian barruan oso kompetitiboa, oso erabazi nahi hori hor barruan genuen. Baina bestela, zelaitik kanpo nahiko ona zen. Hitz egite genduen, alkartzen ginen noizean behin ere, taldeak aukera genduenean afari edo baskarin batean. Harreman hurbila. Danak ginen Euskal Herrikoa, danak gutxi gora bera, alkarren berri, genuen ezagutzen ginen. Bai. Bagaude jadanik, abenduaren 5ean, Atotxa Zaharrean, noiz dakizuzuk ekimenaren berri? Ailegatu bezin pronto, guk Atotxa Zaharrean, autobusa aparkatzen genuen aldakela onduan, sartu eta sarreran Inaxio zegoenan, Iriarte eta Murilokin goratzen az, irura zaudenan, itxoiten, eta Angel, zurekin nahi dugu hitzekin eta bar dago. Zer da bata. Eskaintza ba nahi dugu egin, hau prestatuta dugu, eta bar, berren zuen kolaboratzea nahi dugu, eta bar, badakizute ere, gaur Gazteluren omenaldi bat egiten zaiola, festa giroa ona dago, eta bar, pentsatzen dugu aukera ona dela zehatzeko. Ikurrina ateratzeko, eta bar, ostras, hau gauza serioa da. Eskari zehatz bat egin zenion Inaxiori, ez? Galderan bat egin behar zenuela taldean. Bai, hoxe zanion. Bale, ondo dago, baina jokalari danak baietza eman behar dute. Eta aldageletan galdetu zenien zure kideei? Bai, noski. Eren nahi oso diskurso handizalea eta bar. Ezan nuena, zen, momentua egokia ikusten genuela, eta beraiek ze pentsatzen zuten. Baton batek ikusten bazun etzela egokia eta ez genuela egingo. Zemuzko erantzune izan zalako batzezu, beste taldekideen aldetik dene baiezko eman zuten? Jendea begiratu zuen alkarra eta baton batek gaina esan zuen. Bai jauna, momentu hona da, eta animatu zuen taldea egiteko eta holantxe. Ez genuen inongo baimenarik eskatu ez genuen. Hori zela, egin beharrako gauza bat. Momentuan eta azkar. Eta eduki zitzazkeen ondorioen beldurrek etzen duten? Holako gauza bat prestatzen duzunean, ez duzu gehiegi pentsatzen ondorioetaz. Nik pentsatu nuen gero zelaian egoenean, egin da gero, aterfian egoenean, beti egoten dira hola zea batzuek, ez da, zaina pentsatzeko denbora pixka bat eukitzen du, ez da. Seguru noiz bat ikusita daukezuela denok argazki hau, Iribar da Kortaberria tarten ikurrina batekin ageri diena, ikurrinan azpin ageri dien bi hankaoik Josean de la Hoz jokalarinak die. Joseanek egun hartan etzun jokatzeik izan partidue, baino bere arrebai josteko eskatuta eta laun baten laguntzaz ikurrina kanpo futbolea eamatea lortu zuen.
Eta berdegunera atera zinetenean, ze izan zen zalegoaren erreakzioa? Gogoan duzu? Ze sentitzen zen? Jode nola ez, oso ona, oso beroa, txalotut, oso jarginen danak Levitatzen jode, eske gure galderare pixka bat, nirea betzen zen, nola hartzen diguten, oso biztakizu, jendea zelaian, ze askotakoa da, mota askotakoa eta da. Bueno, zelaik esan zela, zoragarria, ipurdi jartzeko modukoa, eta klaro, hor, hasi egiten zera, ez da, holako harrerak. Ze horrek sensazioa edukizu egun hoi eraginkorra izan zala eta akaso giltzarri bat izan zitekeela ikurrina legeztatu zedin? Nik uste dut baietz. Oiartzun izugarri eduki zuen ekitaldi horrek, Europa osoan ere. Sensazio hori daukat lagundu zuela ikurrina legeztatzeko. Zein izan zen emaitza, Jose Angel? 5 dautza irabazi ziguten. 5 eta huts irabazi zuen Errealak. Errealak, bai. Eskutxoa sartu zizuten. Bai. Gara da. Hori izan laike gelditu zela bigarrengo planoan. Nik uste dut hori antaila hartu zigutela, beraiek prestatuta zeuten. Guri harrapatu ziguten pixka bat jokoz kanpo. Zela.